argiaren laguna bezala, izango da, ba, laurogeita hemeretzi holan osatu ginela, ez? Baina bada esan beharreko baitare, aurretik nolabait lotura bagen eukala aldizkariarekin, aurrera gotik egin ziren argia egunak eta hori da, ba, bueno, akordatzen naiz, hain dik hemengo kaleetan, maia jarri eta argia aldizkariak, eta garai batean euskal prensaren inguruan egin ziren kanpainak ere bai argiaren bitartez ba gutako batzu ba nola ibiltzen ginen ze horretan ez edo zeruko argia eta argiatik transizio horretan ere arpidedunak eta bilatzen sustatzen eta ze horretan gero ja iritsi zen momentu bat malako momentu kritikoa aldizkarirentzako eta orduan bueno osatu genuen taldea ba nolabait ekonomikoki ere bideren bat ere laguntzeko jorratzeko eta talase izango dira ja dagoenekoz ba hori 89 88 ba hori 16 bat urte hola ez konturretan eta gero ora ibili gara bueno ba prozesu horretan ekonomiko buelta ematen genuen laguntza ze hortan. Sasoi hartan hasieran egia da apustu handia horrenko handia hartu genuen diru kopuru bat maileguan hartu eta epe batean ura bueltatu beharra zegoen azken egun maileguko diru hori ergearen esku jarri genuen baina eta claro buelta eman behar horrek ba behartzen gintuen baita ere urtez urte ba diru hori ba, bildu behar izatera eta horrek ekintzak gehiago ez nik uste 2004-2005 aldera arte ekintzak gehiago antolatzen genituen bata ba baino esan ez nagusia beti izan du da pairasoaen ekitaldi hori ba eguerrietan antolatzen duguna eta arrakastatzuena eta ezagunena eta diru gehien eragiten sortzen zuena baita ere eta baina bueno gauza txikiak ere egin genituen orduan ba batetikan estizalmenta bitxia dirudi ez baina bueno egora garai hartan Luis Mari eta Jose Manuel Aleman Naparrak hauek erreekin da ez dakit jarraituko duten, orduan mintza basabiltzan eta urtez urte esti produzio dexente zuten eta bazuten irizpide bat euskalgintzaren esku jartzen zuten esti kopuru handi bat, ba euskalgintzak hortik ba iritzi honetekina ateratzeko eta guretzak ba hemen bizpahiru urteetan ere sekulako esti potapila garri eta haiek saltzen genituen, haiekin dirutza bai, diru dexente ateratzen genuen baita ere. Eta gero besterako ekintzak baita ere antolatu genituen hemen ba herria fariak, alako gauzak eta bai. Gero nahi batu dena gorrietan pailasoen hori horrelako ez. Zeharka gero bizpahiru urtetan baita ere arpidunak lortzeko herri mailan ere egin genituen horrelako saiakera batzuk. Eta baina bueno, hori izan zen pixka bat sasoi fuertena eta hortik aurrera mugatu gara pixka bat ba, pailasoena, ez? Pailasoen eguerritako emanaldi hortara eta hori urtez urte oraindik anai jarraitzen dugu. Lehen aipatu da moduan ba egia da ba azken bi hiru urteotan ez gaudera hor ere lehen lerroan. Argia berak ere gehiago gero eta ardura gehiago hartzen ari da. Lehen era ba gure ardurapean zegoen eta orain orduan ba orain jo pixka bat bigarren mailan gelditu da hor ere. Eta bueno, gure garai fuertena esango honeko gure izan zela eta ja, pasatare badagola. Gure polita, polita da, ez? Pixka tarraro ere bai, hor izena holtzara gainea igotzea eta zaiz, baina bueno, ez polita da, eta gero batez ere bueno, ikuste, ez? Argi aldizkariak segitu duen evoluzioa. Ba, bueno, astero oraindik hartzen dugunean, aste osorako beta ematen dizu ba, alako sorpresaren bat, edo elkarrizketa bitxiren bat, modu bitxian eginda, edo inoiz entzun gabeko berriren bat hor internetetik eta saretik biltzen direnak eta hor azaltzen direnak eta bueno, ba, ikusten duzu eta gero aparte sarean bertan Facebooken eta holako zeretan dagoen presentzia, ez? Ni egia esateko idatzikoarena naiz, beste ez dut inbeste kontrolatzen, baina bueno, hori ez, sorpresa horiek oraindik ere jasotzen dituzula eta astero, ez? Ordu bai, merezi du hori, gabe eta gero euskaraz dago, euskal prensa da, gure herritik sortutakoa da, ez? Merezi du.